Poster saioa, posterren tartea hau oso garrantzitsua da guretzat, izan ere, hizlari modura ekarri ditugun adituez gain, hitza eman nahi diegu naturzientzien munduan, lanean, ikasten edo mundu honetan diharduten beste zenbait naturzaleei. Aurten, poster saioak ere pandemia honen eragina izan du, eta pilaketak ekidite aldera era berezian egin beharko dugu. Horregatik, poster guztiak digitalki baino ez dituzue ikusiko. 15 poster jaso ditugu guztira, eta gaur ia denei buruzko azalpen txiki bat entzuteko zortea izango dugu. Posterrak, bost taldetan sailkatu ditugu, eta beraz taldeka deitzen joango naiz postergileei, eta gero pare bat minutuz, gehiago ez, pixka bat testu inguruan sartzen lagunduko digute poster hauen egileek. Horri lotuta, baita ere esan nahi dugu 3 sari emango ditugula, bihar izango da sariketa. Alde batetik, Aitziber Agirre Ruiz de Arkaute eta Aitziber Sarobe Giguren topaketako hizlariek osatzen duten osatzen duten epaimaiak erabakiko ditu 2 sari, alde batetik sari nagusia, eta bestetik Itxumustuka izena eman diogun saria, honek aldaketa globala jorratzen duen poster honenari emango dio irabazle izena. Eta 3. sari bat egongo da, hau garrantzitsua da zuei jakinaraztea, zuek aukeratuko baitezue. Gradu amaierako edo master amaierako lan honenari emango diogu sari hau, eta webgunean izango dezuen galdetegi baten 2 boto emateko aukera. Orduan, besterik gabe, 2 boto eman ditzakezue, webgunean sartu eta bertan dagoen galdetegi bati erantzunez, baita ere garrantzitsua da galdetegi horretan zuen eserleku zenbakia jartzea. Hori esan da, jakiteko zein diren gradu eta master amaierako lanak, izartxo batez markatu ditugu, eta hasi egingo gara. Orduan, aurreneko azpitaldeari deituko diot, mesedez, hauek aldaketa globala landu duten postergileak dira, eta etorri beraz Naroa Martínez Crespo, Peio Isasi Bea, Arturo Elosegi Irurtia eta Eñaut Izagirre Estibariz. Peio, Arturo, zu 3. Bai. Naroa, mesedez, etorri eta hemendik emango dituzu azalpenak, hori pare bat minutuz, gero talde guztiak aurkezten duenean galderentzako tarte txiki bat irekiko dugu. Aitzea? Bai. Atzalde ondanoi, ni Naroa Martínez naiz, eta hain naiziten nire ingurumen zientzako praktikak Arantzaiko botanikako sailien. Eta bertan eman ziren aukerie gaur goiztien Pablo eta Josebak aurkeztu den Priokonex proiektuen parte hartzeko, eta horren arira baitare grala behaiekin gauzatzeko. Orduan, labur esplikakoet goizin azalduelako behaiek, da pixkat akordarazi Priokonex proiektuen helburu edala aldaketa klimatikuen testu inguruen exitu kontserbazioako lehentasunek bilatzie. Orduan ere kasuen indeuna da, Petrokoptis generue, Aiako Harriko eta Arzenako populazioe gain zuzene, hoien germinazioa aztertu 3 temperatura desberdinetan eta aldi berien aman efektue kontun hartu da. Eta, emaitzeko labur esan da, lehengo lau grafikuk ez tegit ondo ikustean, baina lehengo lau grafiko horiek adierazte bena da, alde batetiken orokorrien temperatura altuetan jarri dien aztilek germinatzeko arazo gehiago izen dituela,
bi kasutan justu. Eta baita ere, germinazio abiadura motelo izen debela, ointzet gora bera gehiago izen dituela. Orduan honen ondorio orokor bezala, esan leike, goizin aipaeben bezala, aldaketa klimatiko azkar honek kalte asko sortu ditzazkela azti hauen bideragarritasunei dagokionez. Hori alata oso importanti dela ikerketak iten jarraitzia arlo hortan eta naturan bertan dazkeben baldintza hoiek ezagutzia. Gero azkenik ja, azkenengo bi grafikoek adierazte bena da, bi populazioen aziletan haman efektue deskribau dela, eta haman efektu horrek eragina haundile dakela, temperaturin antzekue edo haundillo dana. Halare, esan berra dago, amadanan azilek ez debela okerro jokau temperatura altuetan. Eta hori baitare, punto positibo bat ez dela izen leike azkenien erakuste belako baudela ale batzuk temperatura altu hoiei aurreiteko, eta orduan igual aldaketa klimatiko horren aurrien pixket hobeto jokaleike benak. Eta, ondorio bezala, oso interesanti eta ezinbesteko izango litzekela ikerketatan aldakortasun genetiko hori kontun hartzi eta haman efektu hori aztertzie. Eta, listo. Mila esker, Naroa, Peio, mesez. Eta ikusiko, baina, ni Pillo izazen da, eta, hauxe da nire lana, TFM-a. Eta, da, klima aldaketaen eragina izango dugu, trikopterak izan dian intsektu urtar batzuetan. Trikopterak dian, hor goian eskuman ikusten dian intsektu horiek, intsektu orden badia, eta bizidia ur kontinentaletan. Batez ere, erreketan, direz, dibertsoen. Eta, Europan direz bereziki dibertsuak, Mediterraneoa inguruan, eta baita mendi garaietan. Zer gertatzea? Urrengo urtietan klima aldaketarekin, urtietan edo hamarkadetan, espero da, ekosistema hauek bereziki kaltetuak izatea. Eta orduan, trikoptero hauek kaltetuak izateko boleto nahiko deko ez. Eta, honen inguruan galdera zen, zelan kalkulatu daiteke zelako zaurgarritasuna dekoen, eta probatu daiteke hau. Orduan, zein genuen hartu Penintsula Iberiarreko bi mendikate, bata Pirinioak eta bestia Sierrana bada, eta hango espezieak zein zaurgarriak dien neurtu ezaugarri ekologiko, biologiko eta biogeografiko nagara. Eta ze ikusi genuen, alde batetik, bereziki zaurgarritasuna neurtzeko modu hontan, pixu gehiendekoen ezaugarriak dira. Alde batetik, temperatura, uraren temperatura basua gustoko daben trikopterak 10 oso saugarriak, eta baita bizidianak iturburu inguru horietan. Orduan, bi ezaugarri horiek diez beziki importanteak, euren zaurgarritasunak kalkulatzeakoan, eta bestalde ikusi genuen, mendikateetako espezieen artean, diferentzian nabarmena zegoela, espezie zaurgarri portzentaian. Orduan, aurretia zegindako ikerketa gutxiek, aditzea ematen zeben, Europan egongo zela, mendi inguruetan, trikopteroen 10% inguru kalte bera izango ziala. Orduan, guk ikusi genuena, gure kriterion arabera, zaurgarriak izango zian. Xerrena da, 8% eta 12% bitartean, orduan, 10% hortan mantenduko zen, baina Piriniotan emote du, askoz zaurgarriak izango diala, 10% ere egon litezke, kalte bera izateko kategoria hortan. Eta, hoxe, gutxi gehiago. Batez ere, diferentzia hoi, Pirinioak eta Sierrana artean. Listo. Arturo? Nire hau ez da gradu amaierako lana biztan denez. Iaz
Pentsatu nuen sartzea apuntatzea lehenengo aldiz, enatortzen ziento paketetara, beti iruditu izan zait oso ideia ona. Eta pentsatu nuen zer hobe poster bat baino, han jenderekin solasen aitzeko, kafe bat eskutan, da gero ez dakit zergatik, hontan bukatu den kontua. Kontua da, gehienek badakizute, Jaurlaritzatik eskatu ziaten, ja egingo genuen txosten bat ikusi zein diren eukalipto landaketek Euskal Herriko ingurunean daukaten eragina. Eta hau iaz bero-bero zegoen, gaur esango nuke gaia iaz dagoela horren bero naiz eta animoak berotuta jarraitu edo berogo egon. Eta hor besterik gabe, ezkerreko grafika txikian ikusten duzutena da nola ari den zabaltzen eukaliptoa Euskal Herrian, ze estaldura daukan. Iaz, 2008an, bikoiztu eginda eukalipta dien azalera Gipuzkoan. Guk egin dut duguna da ikusi ze informazio zientifiko dagoen eukaliptoak eta ingurumena lotzen dituenak, begiratu bakarrik Iberiar penintsulan daudenak eta aldizkari zientifikotan Web of Scienceen dagoen informazioa. Eta eskuineko taula erraldoi hortan, ez duzute zer irakurriko, baina ez du gehiagin porta, lerro bakoitza da aldagai bat, hegaztiak, anfibioak, mikrobugaztunak eta bar. Eta zutabe bakoitza daude lau zutabe, ezkerreko biak dira Euskal Herrikoak, ezkerrekoa da konparatuz eukaliptoa bertako basoarekin, urrungoa eukaliptoa pinudiekin, eta eskuineko biak berdin eukaliptoa bertako basoarekin alderatuta eta pinudiekin alderatuta penintsulako gainontzeko lekuetan. Kolore urdina da eukaliptoa hobea dela, aldagai horrentzat, urdina askoz hobea, berdea pixkat hobea, grisa berdintxu, horia okertxego, gorria askoz ere okerrago. Eta puntu kopurua da evidentzia zientifikoaren sendotasuna. Eta egia esan, txundituta geratu ginen, genekin inpaktu batzuk bazirela, baina hor urdinik ez dago puntu bakar bat ere, berde pare bat eta ez oso sendoak, eta ikusten duguna da horia eta gorria dela. Honek esan nahi du, bereziki biodibertsitatearentzat eukalipto landaketak direla pinuak eta batez ere bertako basoa, baino askoz ere okerragoak, eta beste ondorio batzuk ere badituztela ingurumenean. Hori da. Eta Einaut. Tira, geixo, atzaldeon. Ikusiko duzuen bezala, niri izenburua inglesetik dator, baina kantu bat etorriko jatzu burura, ez? Nolabait esanaz, glaziarrak ere badiala gurean, gure inguru honetan, ez? Oin dela urte batzuk, bigarren edizioan, topaketan bigarren edizioan, Patagonia eta Antartikako glaziarri buruz izan nintzen lan bat aurkezten, eta, basan ordua, etxeko inguruko gauzetaz ere berbe itxeko, ez? Gaur bioaniztasuna asko entzun dut, eta niko nahiko nuke geoaniztasuna baitxa ere. Nolabait, geoaniztasuna ere izango dalako bioaniztasuna ahalbidetzen duen hori, ez? Izan daiteke gauza strukturala dianak, geologia, arrokak, baina baita ere dinamikoa dian prozesuak, ez? Eta azken hauei gainera geoaberastasuna ere esango niekien nolabait. Eta horri lotuta, azkenean aberastasun hori klimarekin lotura oso zuzenean dagola, ez? Gaur egun, Iberiar penintsulan hasi eta Turkiaraino, 43 gradu inguru horretan, 3.000-3.200 metrotan dago gure maila klimatikoan non glaziarrak bermatu daitezken, ez? Eta konturatuko zinaten, altuera horretaraino iristenean mendikate bakarra, Pirinioetan daukagula, ez? Beraz, gaur egun, glaziar multzo handiena, Europa hegoaldean Pirinioetan dago, egoera oso drastikoan atzera egiten ari da, eta nolabait, honi datuak jarri nahi genizkion, ez? Datu zehatzak eta ikerketa zehatz bat egin. Eta hola, kolaborazio lan hau ekarri dutuna, batez ere, erabilitako metodoa hitz egiteko, droneak erabili ditugulako lehen aldiz, mendikate iaia osoan, edo iaia osoko glaziarretan, 3.000 metrotik gorako mazizoetan, eta gero hori erliebe modeloa sortu ditugu dronekin, eta erabili ditugu modelo horiek 2011an egindako lidar neurketekin konparaketak egiteko, ez? Eta hortaz, iaia erresoluzio oso fina daukaten, metro batetik berako erresoluzioa daukaten emaitzak lortu ditugu, batez ere ikusteko, iaia danok ezagutzen dugun kontu bat, ez? Pirinioetako glaziarrak masa balantze oso negatiboa daukatela, galera oso argian daudela, eta nolabait erakusten digutela gaur egun bertan dagoen baldintza klimatikoekiko desfase baten edo doitze fase baten daudela, beraz, atzera egiten eta masa galtzen.
Naiz drastiko jarriko, hemendik glaziarrak ezagutzen ez dituzuen entzat, etxean badauzkagula, etxetik gertu badauzkagula eta ezagutzera joateko, eta nolabait gaur egun Pirinioetan ikusten duguna, beste hainbat mendikatetan ere ari dela gertatzen, jarraituko dela gertatzen gainera, klima aldaketen joerak nola proiektatzen dian ikusita, eta begibista jarri beharko genukela ere sistema handiekin ze gertatuko da, izan Groenlandia edo Antartika. Eta besterik ez, hor dago lana eta jarraitu horren inguruan, da gero divulgazio lanak ere aterako dionen inguruan, beraz, eskerrik asko. Bueno, mila esker, laukote, orain pare bat galdera, inork galderari baldin badukezu poster hauen inguruan, eskualtza eta... Bueno, zaila da, azkenean, begira, galdera bat daukagu. Ez dezue posterra ikusteko astirik izan, baina gogoratu orain jarriko dugu nun ikusi dezakezuen. Bai, nik galdera banun, eukaliptuen lanan inguruan, nola jarri dizke balantza berdinean, nolabait kalte, naturan daskaten kaltiak eta euki dezaketen onura, bai egurra ateatzeko edo nolabait bertako basogintzan. Nola jarri litezke balantzan, aldatikan kalte ekosistemiko naturalak eta bestalde lortzen ditugun onura ekonomikoak. Galdera airea hautan dut inungo postura igartu gabe. Bueno, guk ez dugu inolaz ere balantza hori kontutan hartu. Guri eskatu zitzaigun bakarrik alderdi bat eta hori bakarrik begiratu dugu. Orduan, balantza nik uste azkenean gizarteak hartu beharreko erabakiak direla. Baina hor badago beste kontu bat, askotan aipatzen da baso jabe pribatuak eta, bueno, Bizkaian lurraren 25% publikoa da. Eta lur publikoetan, Bizkaian, zuhaiztien 75% dira landaketak eukalipto eta pinuenak bereziki. 25% bakarrik da bertako basoa. Da proportzio bera lur publikotan eta pribatutan. Beraz, nik uste dut, lehenbiziko gauza hasi beharko genukela pentsatzen, herri lurretan zer nahi dugun. Eta gero aurrera gozartu lur pribatuekin. Bueno, beste galderarik ez bada, eskerrik asko laukote eta hurrengo azpitaldeari deituko diogu. Bueno, etor daitezela mesedez June Iza Txutegi, Maialen Arrieta Segin Olaza eta Iker Noboa Fariñas. Hauek lur lehorreko ekologiari buruzko oso orokorra hartu eta lur lehorreko ekologiaren taldean sailkatu ditugu hauen posterrak. Baita ere, aipatu nahi nuke Ibai Ugarte Zabaletak ezin izan du etorri, baina berak ere armi-arma familia bati buruzko posterra bidali digu, eta hori ere sarean izango dezue ikusgai. Nahi bali maizu, June, hasi. Vale, arrastion. Nik aurkeztuko dizuet pasan urtean egindako gradu amaierako lana, eta, kolaborazioan izan zen Neikerrekin, eta ikertu genuena izan zen, Belardi Atlantiarretan gertatzen den deskonposaketa, materia organikoaren deskonposaketa prozesua. Guk aztertu genituen ardilatzen ustiategi ezberdinak, eta, esan beharra dago, mikroorganismoak funtsezko organismoak direla, izan ere materia organikoa inorganikoan bilakatzen dute, eta hau elikagaia da bertan hasten diren landarentzat. Mikroorganismoen aktibitatean neurtzeko bereien arnasketa kuantifikatu genuen. Honetarako metodologia ezberdina erabili genuen, bai in situ neurtu genuen oso interesgarria iruditzen zitzaigulako hartzainentzako metodo autonomo bat izatea eta laborategiko prozesuen bitartez. Orduan, emaitzetan lortu genuena izan zen bai lurzoruko materia organikoa zein potasio eta amonio kontzentrazioa igoala mikroorganismoen aktibitate handiagoa zela, eta hortaz deskonposaketa prozesua arinago ematen zela. Eta aldiz materia lehorrarekin kontrakoa lortu genuen.
Orduan, bueno, esan beharra dago, ez genuela lortu emaitza adierazgarririk, bait laminak, in situ mikroorganismoen arnasketan neurtzeko teknika hau, erabilgarria izango zenik, ez? Baina, bueno, emaitza interesgarriak bai badaude, adibidez, lurzoruko materia organikoa ikusten da zelan bere kantitate handitu ala, arnasketa ere handitu egiten dela. Eta orduan, gaur egun nekazaritza intentsiboko lurroietan materia organikoaren kantitatea oso txikia da. Eta aldiz, organikoa edo ekologikoan jarduten dutenena handiagoa. Hortaz, bueno, emaitza interesgarria izan daiteke. Eta, listo. Mi esker, June. Maialen, mesedez. Atxalde hon danoi. Maialen Arrieta naiz eta Arantza Zientzia Elkarteko Botanika Saileko kidea naiz momentu hontan eta esan izenburu ere kasi ez dezu irakurtzen argikatik, baino landaren Gipuzkoako germoplasma bankue aurkeztuko dizuet modu oso azkar baten. 15 urte da Mazkiu proiektu honekin, eta 2 minututan zertzela batzuk besteik emateko astik ez du ematen. Eta, aipatu 2006-en sortu zen azibanku honen helburu nagusiena, hasiera batetik izan zela EAEko landare espezie mehatxatuen kontserbazioa bereziki exitu, naiz eta urteetan zehar lan esparrue handitzen jundan, eta bai Hego Euskal Herri guztin zehar lan egiten deun, eta baita ere penintsulako ipar-ekialde guztin zehar. Germoplasma hitz egiten deun momentun, orokorren hitz egiten deu haziz, material vegetatiboz, izan daizkenak adaskak, errizomak, bulbok, eta metodo desberdinen bitartez helburu da beti ere germoplasma hori gordetzea, epe luzera behi da, edozein asaldadura gertatzen dana ere, hainbat aipatu dienak egun guztin zehar, eukitzeko hori gordeta landare berri bat sortu alizateko, ezta? Hori da helburu orokorren. Guk bereziki haziekin lan egiten deu, metodologi estandarizatuen bitartez, ziten da mendiko lanetikan prozesue laborategin eta mintegitan germoplasma gorde arte, eta 15 urteren bueltako emaitza orokorrak aipatzekatikan, esanguratsuenak izan daizke EAEko espezie mehatxatun katalogon florai dagokionen bildutako barneratzen dien espezien erdie exitu konserbatu daukeula gaur egun, eta jotzen baldin badeu katalogon kopuru edo kategorie altunen daun espezietara, esan dezakegu 75% gora daukeula exitu konserbatu, hau oso emaitza pozgarri da. Bestalde, 9 lurraldetan, peninsula mailako 9 lurraldetan lan itea iritsi gela, naiz eta betire Hego Euskal Herrin lan iten deun gehiengon. Eta azkenik aipatzear, 15 urteko lanan ondorioz, 1500 kolekziotik gora ditugula exitu konserbatuta, dagozkienak gutxi gora bera ia 600 espeziei. Gehiengoa espezie mehatxatuk. Eta, hitz laburretan hori aurkeztu nahi nizuek. Mila esker. Eta etorri Iker bukatzeko azpitalde honekin? Arratsaldeon, Iker Noboa naiz. Gure posterra Okil Baltzaren ingurukoa da. Okil Baltza da Euskal Herrixan dakun bizidurik handiena. Basatan bizidan egazti bada. Basatako zoitzetan zuluak ditu, bai elikatzeko eta baita afixak bertan iteko. Zulu horietan, gero beste pasoko beste animali batzuk, bezlekoa topatzen daue, eta orduan okila dauzen basuak bienezatzen dutetik aberretxauak izaten dira. Lan hau Bizkaiko basozainen artean egin dugu, Okil Baltzan zentzo bat. 30 urtetan, okila hau pasau da Bizkaian ez egotetik Danian zabalduta egotera,
Topatu ditugu 50 bikote seguro, eta beste 18 lurralde probable. Gehien bat, Bizkaiko Ibaizabal errekatik bera, hegoaldian, Gartarritan, Gorbeia, Urkiola, Durangaldia, baina kostaldian be puntualki agertzen dela ikusi dugu. Batez ere agertzen da Pagaditan, baina pinu landaketetara be nahiko ondo moldatu da, eta kasortan pinutan jartetua biak. Pagotan edo Aritz Amerikanotan eta alakotan, biziri deuzen arbolatan egiten duzu luak eta afixak, pinu dixetan hildako pinuak behar ditu. Bestiak bizirik eta pinutan hildakoak. Afixa esente eukalitotan betopatu dugu. Kasu enten ez da eukalito landaketa zabaletan, beti izan da pinu dixen barruan dauzen eukalito soltze edo multzo txikitan. Torkizunera begira, ikusten dugu gaur egun zabaltzen jarraitzen dabela, baina pinuan xingola marroia gaitza dalata, pinudi asko botatzen dabitz, euren lekuan eukalitoa sartzen da batez ere Bizkaian. Eukalituak landaketa zabalezala ez dira bap egokixak okilan dako, eta horren ikusten dugu seguramente torkizunera edapen hau murriztu ingo dela, edo inkluso atzeraka hilekela. Bueno, hau xe da, eta eskerrik asko zuen erreta batik. Mila esker, hauen posterran inguruko galderarik baldin badezue. Ez. Eskerrik asko eta hurrengoekin aurrengo dugu. Eta lehorretik uretara salto ingo dugu, urrengo bi postergileak itsas ekologiari buruzko posterrak bidali eta aurkeztuko dizkigute orain. Etorri mesedez Markel Sanz Latorre eta Nagore González Soto. Markel, nahi baztu hasi. Arratsaldeon, Markel Sanz naiz. Eta nik masterra mailerako lana Linoperna Securiz Bilbabio inbaditzailearekin egin nuen. Bilbabio inbaditzaile hau horrela gure muskuilu tipiko baino zertxo txikiagoa den muskuilu bat da, eta orain arte Euskal Herrian leku bakarrean ikusi izan da. Eta masterra mailerako lana hau izan da gure uretan egin den Bilbabio honen lan biogeografiko lehenengoa. Zabalera importante hauki duen lehenengoa. Ikusi dugun lehenengoa emaitza da, lagindutako leku gehienetan agertu dela muskuilu hau. Estuario guztiak kolonizatuta daude, naiz eta ez dauden maila berean. Adibidez, Butroetan, Erbioi itsasadarretan, ia leku guztietan ageri da, espeziaren eurialinotasuna jakinda erraz azal daitekeena. Beste estuarioetan askoz leku gutxiagotan ageri da, beraz uste dugu kolonizazioa leku hauetan edo fase goiztiarrean dagoela edo beste faktore ez ezagunen batek frenatzen duela. Beste emaitza bat da, estuariotan 3 zonalde ikus ditzakegula. Lehenengoa izango litzateke itsasotik hurbilen dagoena, bertan Bilbabio hau, Bilbabio autoktonarekin batera bizi da, baina autoktonoa da gainartzailea. Berak egiten ditu komunitate handiagoak eta individuek tamaina handiagoak lortzen dituzte. Estuarioko goiko partean, inbaditzailea bakarrik bizi da, parte horretan ura oso geza delako eta autoktona ezin daitekelako bizi, eta tartean bi espeziak dira kapazak komunitate handiak sortzeko elkar bizitzan. Beraz, uste dugu, oraindik ikerketa ekologiko sakonen bat egin beharko litzateke hau esateko, baina uste dugu hori bi espezien arteko lehiaren zantzutzat har dezakegula.
eta ikerketa batzutan ikusi denez espezie inbaditzaile hau elikagai txarragoa dela harrapari batzuentzat, nahiko kezkagarria iruditzen zaigu lehia hau gertatzen ari bada uki ditzakeen ondorioak. Eskerrik asko. Mi esker, Markel, Nagore zure aurkezteko. Arrastion, Nagore naiz. Nire lana da pixka bat ezberdina, ze nik lan egiten dut ekotoksikologian. Eta orduan, aurkeztuko dizuen lana, nire tesiaren kapitulu bat da. Igual justo ez dakit aste honetan entzun duzuen grafenoaren inguruan, zen maskaria batzuk agertu dira, musuko batzuk debekatu dituztenak grafenoa daukatelako. Guk ikertu dugu zeintzuk izan daitezken grafenoa eta grafenoen eratorrien eraginak itsasoan. Grafenoa azken urteotan pilo bat ekoizten hasi da, tonaka. Dauzkan ezaugarriak izugarriak dira industriarako, oso baliagarriak batez ere elektronikarako eta bateriak sortzeko. Eta azkenean ekoizpen honek badakigu beste material batzuekin gertatzen den modu berdinean, eramango duela material berri hauek ingurunera sartzea eta batez ere itsasora. Legediaren aldetik hau erronka bat izango da, ze nanomaterialak alde batetik ezin dira ikusi, eta jendetza ez da kezkatuko kutsadora horrengatik, adibidez orain plastikoen inguruan gertatzen ari denarekin konparatuta, eta bestetik oraintxe bertan ez dago inolako legedirik. Kontziratzen dira sustantzia moduan eta bere homologo makroskopikoen kategoria berdina daukate. Adibidez, grafenoaren inguruan bere homologoa izango zen grafitoa edo karbonoa. Ez direla ez da toksikoak kontsideratzen. Gogoeta hau ja ikerketaren aldetik, ikertzaileen aldetik ja hasi dira jorratzen eta ja hasi dira lan txikitxoak agertzen ea zer gertatu daiteken honekin. Eta badakigu adibidez mikroalgetan katetrofikoaren oinarrian daudenak itsasoan kalteak egon daitezkelak, ze estaltzen dira edo itsasten dira mikroalga hauen paretetara eta ezin da fotosintesia burutu eta hor edukiko ditugu hilketa zuzenak edo luzera. Gainera, guk batez ere jorratu nahi genuen gai hau, zen zer gertatzen da jakinda jada beste kutsatzaile batzuk daudela medioan. Ze materia hauek deskribatuta daukate porotasuna eta azalera superfizie oso handia, eta zurgatzaile bezala funtzionatu dezakete. Orduan, alde horretatik jarraituz, esposatu genituen muskuiluak, ingurumenean espero daiteken grafeno oxido kontzentrazio batekin, alde batetik material hau soilik eta kutsatzaile organiko ezagun modelo dena benzapirenoa absorbatua daukanean. Eta ikusi genuen bai grafenoa barneratzen dela muskuilutan eta eraginak dauzkala muskuilutan, batez ere ADN-ean sortzen dituela kalteak, eta baita kalte histologikoak. Eta hori, benzapireno absorbatuak mugitzen da grafenotik muskuiluen ehunetara, eta grafenoaren toksikotasuna areagotzen du. Eta sortzen du toksikotasun profil asko altuagoa, ja ez da soilik igual, eta maila biologiko askoz gehiago jorratzen ditu. Eta gauzatzen ditu aldaketak, entzimen jarduetan, genotoxizitatea jartzen du, zelulen bidegarritasuna murrizten du, maila histologikoan kalteak handiagoak dira, eta populazio mailan enbrioien biziraupenaren murrizketa ikusi genuen. Orduan, gure gogoeta eta ondorioa lan honetatik handa, toksikotasuna eta ekotoksikotasunaz hitz egiten dugunean, ingurumenaren ikuspuntu globalena jorratzen hasi beharko garela, eta ez gauzak banatuta aztertu soilik.
Galderarik badaukazue bi postergile hauentzat? Ez. Bai. Mila esker. Bueno, azken bi azpitaldeetan postergile gutxi zeuden eta gutxiago etorri dira. Orduan, nekazaritza eta abeltzaintzaren inguruan egin dituzten postergileak eta hezkuntza landu dutenak batera deituko zaituztet. Alde batetik, nekazaritza eta abeltzaintzari buruzko posterra bidali digute, Asier Albite Arregik, etorri mesedez, eta Irati Jurko Gonzalezek. Eta falta zaigu Sofia Marcos Basagoiti, Sofiaren posterra igota dago, bi oio arrazen arteko alderaketa genetikoa landu du berak, eta, bueno, nahi baldin badezu Asier zuzenean. Arratsaldeon, ageriko dena ezela oso abila posterra egiten, baina, bueno, aldeten nahi izan dut. Nire gradu amaierako lana aurkeztuko dizuet, betizu arrasan inguruan. Arrasa da milaka urte ditun eta bertako Euskal Herrikoa dan eta galtzeko zorian dagoen abere arrasa da. Lanoen helburua zen abelgorri hauen karakterizazio morfologiko, produktibo, ekosistemiko eta genomiko bat egitea. Honetarako 2017 garren urtean hasi eta 2020 garren urte arte engenun landa ikerketa bat, ganaduzalen esperientzia nolabait jaso, eta gero behaiekin egunerokotasun lan horiek ikusi, zertan datzan, abere izua baitia, eta gero bestalde nolabait gaian aditu adian jendia ikertzaile eta adituak elkarrizketatu genitun, eta bibliografia aztertu genuen topatu ahal izan genuen guztia. Eta gero bestalde, 2019 eta 2020 garren ikasturtean egin genuen populazio txiki baten ikerketa genomiko bat, zentratuz batez ere galtzeko arriskoan dauden, baina baita ere edozein espezie edo arrasentzat hain garrantzitsuan odolkidetasuna ikertu genuen. Zentzu honetan, morfologia dano dakigu gutxi gara betizuan nolakoa dian, abere txikia dira, oso izuak, landatarrak, aragi gutxikoak, kolore gorrizka dute, eta adartentiak edo ilargi erdikoak. Ez da oso ondo ikusten, baina hor dakazute argazki bat. Gero, behaien produktietan inguruan, ipatu beharra dago, hauek bertako klima eta orografiara hobekien moldatutako abelgorria diala, eta beraz, oso produkzio kostu txikiekin behi hauek gaidia nolabait urtero txal bat azteko, eta honek nolabaiteko osagarritasun bat ematen die abeltzainei. Gero, hauek ekosisteman duten nolabait funtzioan ari da, aipatu beharra dago urte osoan mendian larratzen dutela, inungo ikuilu edo estaldura parteko beharri gabe, eta nolabaiteko onura ekosistemiko eta bioanistasuna eta paisai aldetikan ikaragarrizko onura dituztela, eta baita ere materia hila jan eta txikitzen dute behaien apatxekin eta horrela zuteak ekiten dituzte. Eta azkenik, ikerketa genetikoan zentratuz, hartu genuen lagina izan zen, Aiako Pagoetako naturparkian larratzen duen Gipuzkoako Betizu elkartean taldia, talde txikia da, baina arrasako errepresentazio gisa hartu genuen, ze taldea osatu zenean abeltzainak Euskal Herriko nukleo garrantzitsuenetara juntzian talde hau osatzeko nolabait nukleo genetiko gisa. Eta, emaitzak ere, sentitzen dut ez da oso ondo ikusten, baina hor, eskerrean dezuten grafika, histograma urdin hortan, azaltzen da individuo kopurua eta behaien odolkidetasuna. Odolkidetasuna baztertu genuen genotipazio txip baten bitartez, homozigosi blokeen teknika baten bitartez. Eta hor ikusten dut gutxi gora berako odolkidetasuna, 11 ingurukoa izan tala, eta beraz oso altua ez izan arren, bai da kontutan hartzekoa etorkizun baten kontrolatuta eduki behar dela gehiagora joan ez dadin, eta horrela nolabait arrasaren kontra joan daitezkeen gaixotasunak ez ditzen transmititu. Eta ondorio modura aipatu ditugunak oso labur. Bioanistasuna begira mantendu beharreko bertako arrasa dela, daskan onuragatik, bestalde abeltzainei eskaintzen dien osagarritasun ekonomiko hori garrantzitsua dela, bertako abeltzaintza estentsibua eta
egin baten ekologikoa sustatzen jarraitzeko, eta azkenik ikerketa genetikoa, adierazten diguna da, betizoa galtzeko arriskoan egon arren, haindikan aldakortasun genetikoa badagola, baina konbeniko litzatekeela estalketa plan bat edo martxan ipintzea, etorkizun baten ez gaitezen gehiegizko odolkietasun arazo baten aurrean egon. Eskerrik asko. Iratiri emango diogu hitza eta hezkuntzari buruzko posterra landuko duen Gonzalo gero, nahi bali maezu baina etorri. Bea da Gonzalo Torre Oleaga eta berez Mikel Arroyaberekin batera, berak ere Mikel Arroyabek ere hezkuntzari buruzko poster bat egin zuen ez biak egon guztian hemen goian, baina bakarrik ez usteatik danak batera. Irati aurkeztuko ez zure posterra hori. Bani Irati Jurko naiz, ingurumen zientzialaria eta orain ingurumen agrobiologiako masterra ikasten ari naiz. Eta oraindik emaitzak ez ditugu, aurten hasi duelako masterra, baina ikertzen ditudan organismoei buruzko divulgazio pixka bat egiteko asmoarekin egin genuen poster hau. Eta azkenean, mikorrizak bakizu diela ondjoen eta landaren sustraien artean sortzen diren sinbiosiak, eta hori dela eta abentaila handiak eskaintzen dizkiete landarei, eta nekazaritzaren munduan berezik interesgarriak dienak dira arbuskularrak, mota berezi bat. Eta guk aztertzen duguna da, azkenean abantaila horiek nekazal ereduak ere moldatzen dituela. Orduan, aztertu nahi dugu nekazaritza ekologikoaren pean eta konbentzionaren pean landatzen diren esplotazio ezberdinetan ikusten diren ezberdintasunak, ikusten diren espezieen dibertsitatean, zein gero horiek duten jardueran. Orduan, dibertsitatea aztertzeko egiten duguna da lurzoruetatik esporak isolatu eta morfotipoka identifikatu, genetikoki ere identifikatzeko aukera dago, baina momentuz hori oraindik ez dugu egin. Eta gero, haien jarduera ikusteko egiten duguna da sustraietan agertzen den mikorizazio maila neurtu. Eta horretarako, hemen ikusten dituzuen egitura ezberdinak identifikatzen ditugu, hemen eskualdeko bekaldean dauden egitura urdin guzti hauek izango lirateke, eta batzuk badira elikagaien patrukea emateko bereziak direnak, beste batzuk metaketarako, eta horiek proportzio ezberdinean aurkitu ditugu ekologikoan zein konbentzionalean. Eta orduan uste dugu honek etorkizunean aldaketak ekarriko dituela nekazaritzaren jasangarritasunari dagokionez. Eta espero dugu beste baterako emaitz gehiago aurkeztu ahal izatea, zen momentuz ez dugu bukatu. Mila esker, eta bukatzeko Gonzaloren posterraren azalpena entzungo dugu. Kaixo, arratzaldeon, ni geoparketik nator, ni geoparkean hezkuntza eta ingurumen arloak eta hori koordinatzen ditut, eta nator aurkeztea geoskolak programa. Ikuste dut, ulertzen dela zer dan, geoparkearen ondarea, ez bakarrik ondare geologikoa, baita ere ondare naturala, ondare patrimonialia eta kulturala eskoletan lantzeko programa bat. Lehenbiziko esperientzia izan da Zumaiako Flisa, lantzeko DBH bigarren zikloan lantzeko jarduera berezi bat prestatzea. Orain, momentu honetan, beste jarduera batzuk martxan daude, baina hau aurkeztu behar izan genunean, hau zan eskaintzeko moduan zegoen bakarra. Ez deu, hau egiteko ez deu zerotik hasi, Zumaian badago interpretazio zentro bat, 15 urte uste diala lanian nahi dela, eta beraien esperientzian oinarrituta, eta beste urratz bat eman nahian, planteatu genuen, beste metodologia berri bat, lantzeko. Metodologia hortan, ikasleen parte hartzea handitu nahi da,
metodo zientifikoan eta hori sakontzeko, beraiek nolabait ikerlariak izateko, kaskoa jantzita, mailua eskuan, klinometroa, herramientak eta materialak eskuan, azaleratze geologikoara jun, datuak bildu eta gehiago horiek lantzera. Orduan, metodologia erronka ikasleak talde txikitan banatuta, hainbat erronkei aurre egiteko planteatuta dago. Erronka bat dago lotuta geomorfologia eta paisaiarekin, beste bat harriak eta mineralekin, beste bat fosilak eta ignofosilekin lotuta, eta laugarrena zearekin, gizakien eraginarekin. Gizakiak, paisaia hortan, neotokiatan, izan duen eragina aztertzeko. Arazo egoerak planteatzen dira, kasu honetan dira, egin behar dutela, audiogida bat, edo horma irudi bat, edo artikulu bat idatzi, edo beste batzuei ikasitakoa edo ikusitakoa azaldu. Eta, egiten da, programa egin dugu 3 saiotan. Lehenbiziko saioa egiten da eskolan, pixkat aurre ezagutza aztertzeko, urrengo saioetan zer egingo dan azaltzeko, bigarren saioa egiten da, tokien kasu honetan, Zumaiako Itzurun hondartzaren inguruan, hor, datua biltzen dira eta bar, eta hirugarren saioan berriro egiten da eskolan, eta ondorioak ateratzeko, eta arazo egoera horiei erantzuna emateko, dana prestatzeko. Ondorioak gu pozik gaude, ikusi dugu ikasleengan eta hori motivazio haundila, lan egiteko gogo haundila, beraien aldetik eta irakasleen aldetik jasoitugun iritziak ere nahiko positiboak izan dira. Hiru saio eta egitea, 5 saio edo baldin badia, segurazki hobeto, baina horako gauzak eskoletan gero txastatzea nahiko saia izaten da, eta ikusi dugu, lehenbiziko saiotik hirugarrenea, ezagutza maila, nahiz eta kontzeptu gutxi izan, kontzeptu horietan eta hori, egon dela hobekuntza nabarmen bat. Ez eta aipatu, baina Algorri interpretazio zentrua aipatu dut, eta baita gure pizkator laguntzen, egon da Euskal Herriko Unibertsitateko zientzia esperimentales didatikako saileko jendia, eta horiei eskerrak eman nahi nizkieke hemendik. Eta hau da guztia, hori, programa honetan jarraitzen ari gehala, eta urrengo urteetan jakobera eskaintza zabalduko geula. Mila esker, Gonzalo. Badago galderarik 3 hauen posterren inguruan? Ez, mila esker zuei ere. Eta bukatzeko, gogoratu batez ere web orriaren bidez izartxoa duten gradu edo master amaierako lanen botoa eman diezaiekezuela, eta anak emango dizkizue biharko jakin beharreko azalpen txiki batzuk. Mila esker.